Kaixo guztioi, musikat batzilergoan duen garrantzia azalduko dizuet bideo honen bitartez. Hurrengo karrerek musika irakasgaia jorratzen dute. Araubide bereziko irakaskuntzen barnean, baditugu musika eta dantza, arte dramatikoa eta sinematografia, soinu bandak eta bar. Gero badaude ere unibertsitateko karrerak. Eta hauen barruan daukagu musikologia edo musikaren historia eta zientziak, magisteritza, kasetaritza, ikus-entzunezko komunikazioa, luthiergintza, irratia eta soinua eta irudia. Ze gai jorratuko ditugun ikasturtean zehar? Musika lengoaia jorratzen jarraituko dugu, informatika musikala, programa ezberdinak musika idazteko, egitura eta forma musikalak historian zehar, kantua ere landuko dugu, eta baita ere praktika instrumentala. Informazio gehiago nahi baldin baduzue, jarri harremanetan musika mintegiarekin.